Basoaz eta baso politikaz ari garenean, eskara bakarrik arbolez edo zuaitzei buruz ari gara herri erresilienteak lortzeaz aldaketa klimatikoaren aurrean. Ari gara kapital naturala komunitatearen mesedetan jartzeaz. Eta horretarako teoriatik praktikara pasatzeko udalak dira laborategirik hoberena. Hainbat eta hainbat udal, gaur hemen batzuk dagoz ordezkatuta, esperientzia ezberdinak martxan jartzen ari dira. Bai kontserbazioko basoak egiteko eta baita produkzioko basoak, baina naturatik gertuko produkzio basoak egiteko. Uraren zikloa, baita ere biodibertsitatea eta lurzorua babesten dutenak. Ari gara hitz egiten enplegu berdea sortzeaz herrietan eta herrietan populazioa finkatzeaz. Ari gara baita ere prebentzioaz hitz egiten. Prebentzioa zuteen aurrean, baita ere uholde kasuetan edota izurriten aurrean. Izan ere, baso dibertsifikatuak izatea, hau da, espezie anitzetako basoak izateak guzti horri lagundu egiten dio. Aldaketak ez dira goitik etorriko, aldaketak dagoeneko hemen daude, herriz herri lantzen ari dira. Gaur hemen ordezkatuak daude, bai Otxandio, Dima, Zaratamo, Lemoiz, Ea, Muxika, Markina Semeineko udalerriak besteak beste, eta hau ez gain beste hainbat ari dira lanean. Jurisprudentziak edo sententziek ere lagundu egiten digute. Berriz, orain dela gutxi onartu dute Seberioko kasuan esate baterako, udalak badaukala eskumena eta badaukala kompetentzia bere basoa eta bere mendia ordenatzeko. Ez dala bakarrik Bizkaiko Foru Aldundiaren zeregina. Beraz, ari gara hitz egiten ez bakarrik paisaia aldaketa batez, paradigma aldaketa batez hitz egiten ari gara. Eta paradigma aldaketa honetan, udalerrien eguneko bizimoduan basogintza eta baso politika ardatz nagusia izatea.